Aupa Euskal Herria, elektrotxarangak iristen hasi dira ona Bermeoko portu ondora, txosnek etengabe jotake hor diraute, eta jendea hurbiltzen hasia da jadanik ere. Zeran ikusten duzu eguna? Ba, segun politxa hemen gaude gerra moteko presta, jendeari galdera asko iteko. Gaur goizian entzun da albistetan nola Donostiako piratek abordatu dutela Bermeoko itxasontzie bat. Ia, barkatu, baina Donostin inoz egon da piratarik gara. Bueno, nik ezakit. Atxoko pasata inbeta hauen, txotxokeri beta. Ni Bilboko banaz, baina laguntzarik behar baldin baduzue, espata hartu eta itxasontzia berriro berreskuratu edo nahi duzun egingo dut. Habla bolie! Nik gaur beste traje batako udeko modun edo playero da gaur gualdi honagaz hori gusanda bai honek, el traje oficial gusanda bita. Honetan edari dau parra-parra da, hemen bebai okingu gure ardautxue eta garagardu. Zenbat litro edo, pila bat, ez? Bueno, litro bat lautzako. Zein da zure gaurko helburu nagusia? Boskorratzie. Bai, da ondo pasatie. Amak ezi ikusko. Ez ikusko amak. Ea badakizu zema soka dituen bajo batek. Zema, zazpiztakon. Zer, bajo batek. Zer, txikotan? Bai. Estakos bost. Bost, no? Ez, ditolau! Gaixo, apa, nago ekaitzekin, txosnetako antolatzeekin, eta... Bueno, zenbat urte dara mazu txosnekin? Ba... Ez dakota akorduen zenbat urte daru guzen, bai dakota akorduen trantsizio bat egon zana oin urte batzuk, 2011 arte hor frontoien atzien egon ginen apurbet ostute, eta hurrengo urtien erabaki gendun, lan eta beste faktore batzuk tarteko, ona ekarti apurbet herrizen aurrera, eta lehen zana apurbet alternatibo, gerora lanketa bat egon gara eitzen, apurbet ez izeteko alternatibo eta eskineko baitzik, eta herritxarrak gara, beraz, herriko jaizetan gu protagoniste gara, ez? Eta hor erdigunean egoteko apostuet. Eta hau, elektrotxaranga topaketa hau honen helburua edo zein da zuen asmoa honekiko? Ba, apurbet, egiz esan, enfado batetik be badator, kritike batzuk be hartuten duzelako tarteka, batzutan, ez dakit, txosnak igual hartzen dizelako ostalaritzan, zelan da, kompetentzia desleal modure edo dan alakue, eta beste traba batzuk bai instituzionala batzutan. Eta ganera ikusten zan dune, ez dela Bermion bakarrik, oroar txosnak askotan traba asko supera behi dauela, aparte de, beran borondatezko lana, ganera plus batzuk supera behi dauela, eta orduen hortik, zeu zelan idei esan, esatie, eske guk herrizeri aportaten zagu, esku ez inon kontra, eta orduen jaialdi handi betetxeko asmoe beti okintzu, zapatu egiten da, kontzertu handi bete inbiherrien, pentsatu egin duen herri osora zabalduko zen jaialdi bet, eta orduen elektrotxarangan eredue oso egokize ikusten du horretarako. Jakin izan dugu, hortik komentatu digute, aurten elektrotxarangek batera joko duten abesti komuna Manolo Escobarren Mikarro dela. Zer deritzozu? Kristona abestiz da, ez da nik uste dodan atakizila. Ondo topaten dut, ze Manolo Escobar uste dut Euskal Herri osuntzako referente modu dela, ez da hitz, Viva España moduen kantate zabe, que Viva España, ez que ez... Ondo ez, Manolo Escobar ez da Donostikoa da. Elurra nigo, Bermeon, elurra! Ondo pasatie, jaizek adelantatie eta elegante pasatie. Bizen bat, euskeri eta suajilize, bermiotarra, hizkuntze propizu dako. Suajili... Hori egisa da? Zaiba, ondarrutara lekitzaraketan lehen guzuk gara bai, ulertuten da, Zure orkesta bertan dauela jotzen eta zu hemen? Bai, ni lagunduten ator da. Nor da taldean gehien ligatzen duena? Ni neu ez, así que ni paso la bola, Ni ez. Ai, que humildes, que humildes! Egia esan, zaila da hauek asko ligatzea, zaila da. Egia esan, zaila da, zeren ikusten duzuenez ez dira oso. A ver, discrepo. No, baina ez, ezer gutxi.
Ez dago rollo horrelako ligoteorik edo. Bago de gure artean, traba hartzen, edo bokata faltzen edo errega zerbait. Lagunen arteko giroa, gehien bat. Kantantia, Dudaipe. A ber, Horrek. bai, hori, altu duna. Gehien ligatzen duena da Arkaitz. Bueno, ez. Gehien saiatzen dena da Arkaitz. Honekin amaitotzat ematen dugu eguna, eta espero dugu oso ondo pasa izana, eta horren urtean intziten zaituztegu hemen, bale? Agur bero bat eta ondo pasa. Topa!